Arratsaldeon, mesedez. Venga, atzaldeko saioari hasiera emango dotzau. Buenas tardes. Bueno, udal, foru eta autonomia administrazioen arteko lankidetza. Colaboración entre administraciones municipal, foral y autonómica. Es el tema que que le propusimos en su día a Iñaki Turrioz. Bueno, Iñaki Turrioz kaikidea da, hortik hasteko. Gaur egun da Gipuzkoako Foru Aldundiko kiroletako zerbitzu burua, eta aurretik lan egin dau Iruneko udalean, kirol teknikari gisa urte askotan, eta Eusko Jaurlaritzan be, osasun sailan lanian egon zan. Formazioz, kirol zientzietan, lizentziatua da, Leonen egin zeban, karrera, eta horren ostian master egin zeban enpresa taldeen kudeaketa, eta baitza graduondoa egin zeban estrategia parte hartzaileetan. Horretaz aparte laguna dut, duela urte asko, eta da pertsona bat bereziki gustatzen zaidala entzutia, zeberak beti aportatzen du ikuspegi diferente bat, nik eukitzen ditudan, eta pentsatzea hori aberasgarria dela. Hori dela eta hemen placer bat da niretzat, Iñakiri hitza ematia. Mi esker aurkezpen ezin hobe honekin abiatuta, nire pozik aldamelean izatearekin. Eta lehenbizi konfidantza eskertzea, ez? Ni berez zuzenbideen ez nahi zaditua, baina bai erabiltzaile moduan emandako erronka honi erantzuteko, lan bat hartu dut, eta nik uste antzerako zerbait egingo zenuketela, baina denbora hori dedikatu diodala kasu honetan. Baztertu dut? Ez da ondo entzuten? Oain? Bai, bale. Bori, ez naizela berez zuzenbideen aditua, baina legearen edo legeen erabiltzaile moduan ekarpen bat egitera ausartu naiz, hortara ahalegin bat dedikatuz, ez? Ariketa hau egiteko baztertu dut nolabait, nik koordinazioaz, aztertu dut nola jasoa dagoen jarduera fisikoa eta kirolaren legean koordinazioa, kolaborazioa, kooperazio eremu horiek, zertan eskatzen da eta nola bideratuta dagoen, eta ariketa horretan baztertu dut hasieratik tartean tokiko erakundeen eskaera ez dagoenean, presentzia ez dagoenean, baita zeharkako lanetan koordinazioa, ze hori izan da beste hitzaldi baten helburua, eta ariketa hori egin dut, baina ez dut deskribapen ariketa hutsa egingo, eta bukaeran ekarpen pertsonal edo esango nuke profesional bat egitera ere ausartu naiz. Azteko, ondo pasatzen dudan, azteko 2015ko legea dakagu, sektore publikoaren araubide juridikoarena, eta lege honetan ja markatzen da jarduera fisikoa eta kirolaren legeaz aparte, nolakoa edo nola eraiki behar dien erlazioak, harremanak, administrazioen artekoak. Eta ze esaten zaigu lege honetan? 140. artikuluari arreta ematen badiogu, lehenbizikoa eskumenen banaketaren araberako antolaketa bat dakagula. Eta hori guztiz errespetatu behar dugula. Administrazio mai bakotxean dagoen eskumen banaketa hori printzipio sakratu bezala agertzen zaigu lege honetan eta ondorengo legeetan ere bai. Elkarlana, kolaborazioa, gainerako administrazio publikoekin batera jardutea sede amankomunean,
hori ere jasotzen du, behartzen gaitu nolabait elkarlanean kolaborazio horretan garapen bat egitera, lankidetzan ere kooperazioan eskatzen digu, kasu honetan borondatez, baina bai eskatzen digula borondatez elkarlanerako lankidetzarako aukera hori garatzea, eta koordinazioa. Koordinazioa aipamena egiten dunean, gehiago ari da aipatzen administrazioen arteko koherentziaz. Zaindu behar degula, administrazio batek norabide bat edo irizpide bat markatzen badu, beste administrazio bat beti ere, aipatu dugun bezala, eskumenen arabera, baina koherentzia bat errespetatu behar degula denon artean. Ehun eta berrogeita bat garren artikuluan, zehazten du elkarlan egin behar hori nola eman behar den. Aipatu duguna, beste administrazioen eskumen, emandako eskumenak errespetatu behar direla, ez hori bakarrik. Ongi neurtu behar dugula gure eskumenen garapenean zer ikutzen dugun beste administrazio batzuetan. Eta errespetu hori mantendu behar dugula gure interbentzioan kontutan hartzeko hor tartean ikutu ditzakegun beste administrazioen eginkizunak edo eskumen horiek. Eskatzen digu eta behartzen gaitu gainerako beste administrazioei behar duten informazioa ematera, beraien eskumenen garapenerako. Baita, herritarrek informazio osoa beraiei dagokien informazio osoa jasotzeko, administrazio guztiek duten informazio hori era bateratuan jasotzeko eskaera beharra agintzen du. Eta norberaren eremuan beste administrazio bati laguntza eskaintzeko beharra dagoenean. Horrela aipatzen du. Eta hori gauzatzeko teknika desberdin batzuk aipatzen ditu elkarlanean ari garenean, kolaborazio horretan ari garenean. Eskumen ejekuziorako informazio datu, dokumentu edo frogabideak ematea, hortan behartzen gaitu, sistema integratua garatuz, laguntza eta sorospen egin beharra dagokionean, hori ere emateko. Aipatu dugu elkarlana, kolaborazioa, baina beste eremu batean kokatzen du legeak lankidetza kooperazioa. Eremu honetan, lehenago aipatu dugun bezala, borondatez egin beharreko lanak eginkizunak lirateke eta onarpen espresua eskatzen Mayday. Kooperazioa. Eta kooperazioari dagokionean teknika batzuk ere ditugu. Ez da biloz ondo ustet. Kooperazioa edo lankidetzako teknika, kasu honetan, borondatez diren aldetik, lankidetza organoetan parte hartzea, organo konsultibotan eta parte hartzea, beste administrazioen organo publikoetan ere parte hartzea eta maila horretako teknikak aipatzen ditu legeak. Hortik abiatuta, sartuko ginake, erreferentzi orokorra aipatutako lege hau araubide juridikoarena erreferentzia hartuta, sartuko ginake enkargatu didazuen ariketa horretan, ez? Jarduera fisikoa eta kirolaren legean ze eskaerak dauden administrazioen arteko elkarlanerako koordinaziorako. Gehien bat tokiko erakundeak tartean daudenean. Eta eremu honetan, jasotzen dugu printzipio gidarietan, legearen printzipio gidarietan, agindu bat lerrokatzen dana araubide juridikoko aipatutako legearekin, ez?
Hor dakagu, eskumenen banaketari erreparo egiten badiogu, administrazio maila bakoitzak dituen eskumenen artean lankidetza koordinaziorako aginduak jasotzen ditu. Hori ja, printzipioetan jasoa, eta eskumen banaketa dakagu legearen arabera, nik uste nagusiak aipatu direla, hemen egon gerala ja beste hitzaldi batzutan hoiek jasoz, eta ez naiz asko geldituko, baina bai eskumen guzti horietatik atera ditu dela, nolabait zein eskumenetan eskatzen digun koordinazio lan bat, elkarren arteko harreman bat, ez? Eta autonomia erkidegoko erakundeari dagokionean, jarduera fisikoa eta kirolaren Euskal Kontseilua, eskolako jarduera fisiko eta kirolaren oinarriak eta printzipio orokorrak arautzea, ekipamenduetan erroldak egiteko irizpide uniformeak, eskumenetan agertzen diren eginkizun horiek, kirol ekitaldiak, igual ez ditugu asko aipatu goizean zehar, horretan ere antolaketa arautzea eskatzen du, jarduera fisikoa sustapenean, eta orientazio zerbitzuei ere aipamen bat egiten. Nik uste guzti hauetan, elkarren arteko dinamika bat eskatzen duten eginkizunak direla. Eta horretaz aparte, sedapen gehigarrietan, bestelako agindu batzuk jasotzen dira koordinazio maila bat ere eskatzen dutenak. Alde batetik, udalerrietan kirolarloko elkarte sarea sendotzeko plana agindua ematen dio legeak Eusko Jaurlaritzari holako plan bat aurkezteko eta horretarako beharrezkoa izango da legeak ere aipatzen du udalerrien parte hartzea foru organoek bai pentsatzen dut. Era berean jarduera fisikoa eta kirolaren industria sustatzeko plana eta hor ere aipamena egiten zaio tokiko erakundeek jokatu behar duten paperari. Eta amaitzeko bizitza aktibo eta osasungarriko plana lehenago Mikelek aurkeztu duna. Foru organoen eskumenen harira, eskola adineko jarduera fisikoa eta kirolaren araudia garatzea eta udal administrazioarekin koordinatuta gauzatzea, hemen ez dago berri handirik, aurreko legean ere jasoa zegoen, bai aipagarria, hori, ja ez dela lehenago aipatu dugunez, eskola kirola, eskola adineko jarduera fisikoa eta kirola jasotzen dela. Pertsona guztientzako jarduera fisikoa eta kirola sustatzeko politikak onartzea eta era berean udalerriekin batera koordinatuta gauzatzea. Eta udalak kirol zerbitzuak koordinatzea. Foru Aldundiari eskatzen zaie koordinazio lan honetan aritzea, aldenean kudeaketa mankomunatuta sustatuz. Era berean instalazioen edo ekipamenduen planeamenduaren eremuan foru organoek jasotzen dute agindua lurralde plan sektorialak onartzekoa, ekipamenduen errolda onartu, jarduera fisiko eta kirol ekipamenduen finantzatzeko planak. Eta Eusko Jaurlaritzak zituen bezala, gurean ere badakagu sedapen gehigarria, 2 urten epean, kirol eta jarduera fisikoako ekipamenduen plan sektorialak nolabait ez du esaten gauzatuta egon behar denik, esaten du hasierako diseinua martxan izan behar degula, 2 urtetako epean. Eta bukatzeko udalerriei dagokionean, aipatu dira, eskola adineko jarduera fisikoan programa gauzatzea era koordinatuan, ekipamenduak eraiki handitu hobetzea guzti hauetan elkarlanerako esparrua dakagu, pertsona guztientzako jarduera fisikoa eta kirola sustatzea, foru organoek onartutako eta finantzatutako programak gauzatzea eta ekipamenduen erroldan ere agindu bat ematen du. Eta nolabait, ausartu naiz, ez
dakit mikroa, igual eserita jarraituko. Nolabait, guzti hau aztertuta eta legearen edukia sakonago aztertuta, nolabait deskribatzen direla eremu batzuk, nun gehien bat nagusiki garatu behar dugun elkarren arteko lan horiek, ez? Eta hortan jasoko nuke, ematen zaion garratzeangatik 3 eremu nagusi. Alde batetik, jarduera fisikoaren sustapena, bestetik, kirol ekipamenduen planifikazioa, eta 3. litzake jarduera fisikoa. Mila esker. Bai, eta 3. litzake eskola adineko jarduera fisikoa eta kirola. 3 eremu horietan eragiten du nire ustez gehien bat legeak koordinazio lan horien beharra eta aipatzen dunean, baina baditugu beste eremu zehatzago batzuk igual, puntualagoak eta jasoak daudenak ere bai. Adibidez, kirol txartela bakarrekoa, hemen ere lehenago aipatu dana, arreta berezia eskatzen duten taldeetan, eremu horretan ere eskatzen digu lan amankomun elkarren arteko lan bat garatzea. Kirolaren bolondrezen eremuan, garapen bat eskatzen digu elkarrekin egitekoa. Kirol ekitaldietan, hor legean jasoa dago leio bakarreko planteamendua, nik uste erronka potente bat dala kirol ekitaldiei begira, eta horrek administrazio guztien elkarlanerako beharra eskatuko du bai ala bai. Ikerketa eta berrikuntzan ere, eremu horretan eskatzen du administrazioen arteko koordinazio bat, unibertsitateko jarduera fisikoa eta kirol eremuan, eta beste aipamen zehatz bat egiten zaio inspekzio eta jarduera fisiko eta kirolaren kontrol eremuan. Eremu horietan genuke koordinazio behar nagusiak eta ahalegin nagusiak konzentratu beharra. Jarduera fisikoaren sustapenean, ikusi dugu dela eremu zabal bat elkarren arteko erlazioei begira, eginkizun desberdinak jasotzen dira legearen hainbat artikulutan, jarduera fisikoaren Euskal Agentziaren zerbitzua aipatzen da Eusko Jaurlaritzari dagokionean eremu honetan, eta hemen plan publikoa koordinatzea eta bultzatzea tokiko autonomia errespetatuz aipatzen da, balizko joerak aurreikustea eta herritarren jarduera fisiko eta kirolaren jardun handiagoa eta hobea sustatzera bideratutako neurriak proposatzea, hau da, joerak aurreikustea eskatzen du prospekzio lan bat, azterketa lan bat, eta aipatu dugun ikerketa lan bat, eta neurriak proposatzea, eta babesa eta laguntza eskaintzea edozein administraziori jarduera fisikoaren sustapenean. Foru organoek, aipatu ditugun kirol politikak onartzea eta era koordinatuan gauzatzea toki administrazioarekin, eta toki erakundei eremu honetan, foru organoek onartutako eta finantzartutako programen garapena, ejekuzioa dagokie. Eskola adineko jarduera fisikoa eta kirola, aurreko hitzaldian aipatu da, Eusko Jaurlaritzak luke oinarriak, ez ari naiz pasatzen, ez? Hori da. Eskolako jarduera fisikoa eta kirolaren oinarriak eta printzipio orokorrak zehaztea dagokio, baina testuan ere jasotzen da, ahal bezain bat homogeneizatzea 3 lurralde historikotan. Nola gai hau dagoeneko jorratu den, ez naiz geldituko. Aldundiei programak urtero onartzea, kategoria bakoitzaren parte hartzeko lurralde eremuak eta lehenago aipatu ditugunak, eta toki erakundei dagokionean, hemen ikastetxe eta foru organoekin lankidetzan arituko direla eskola adineko programak gauzatzeko. Hor ere ikastetxeen paperan nolabait agertzen zaigu indartuta honetan. Horretarako funtsean ekipamenduen erabilera lagako dute, ikasleek beren instalazioetan egindako kirol jarduerak kontrolatzea, eta programak toki mailan egituratuko dituzte. Guzti hauek
eskola adineko jarduera fisikoa eta kirolaren eremuan. Eta aipatzen genuen hirugarren eremu nagusi horretan kirol ekipamenduen planifikazioa kokatuko genuke, lankideok lana dakagu kirol instalazioen erroldari begira, urrengo hilabetetan, urtetan, egin beharreko lana dakagu, eta hor ere, eskumen eginkizun banaketa dakagu, Eusko Jaurlaritza Aldundi eta toki erakundei dagokigu gutxienez 5 urtetan behin irizpide komun batzuei jarraituz, berritzea, eguneratzea instalazioen errolda. Gure aldetik aldundiek koordinatzea lan hori eta Eusko Jaurlaritzaren plataforma errestea, eta erakunde titularrek behartuta agertzen zaizkigu beraien datuak ematera. Planifikazioari dagokienean ere, plan territorial sektorialak ditugu aldundiok lehenago aurreko legean ere jasoak zeudenak eta garatu ez ditugunak, eta pendiente ditugunak horregatik ere pentsatzen legeak oain epe bat eman dula ja arrankatzeko eta horri erantzun beharko diogu. Eta hemen aipatzen da, nik uste hirigintza eremuan ere sartzen dugula eta hirigintzako tresnak aipatzen direla guzti hau koordinatzeko. Euskal eremuan DOT ditugu, lurralde antolamenduaren gidalerroak, eta aldundioi ematen digu astindu bat aber PTS-erekin hasten garen. Hau guztia tokiko erakundeekin batera egitekoa. Legean ere, aipatu du Gorkak bere lehenbiziko interbentzioan, kirol politika organoen gidalerroak asmoa dagoela, talde ejekutibo bat sortzea jarduera fisikoa eta kirolaren Euskal Kontseiluan, eta hortan, igual udalerrien presentzia, bai hiriburuak daude, baina gehien bat sustatzen da, bideratzen da eudelen bitartez. Nik uste pendiente dakagula eudelen ordezkaritzan benetan kirol irizpideak eta ikuspuntuak nola erarazten diren, eta igual merezi du organo horretan ikusita udal administrazioak daukan garrantzia, nola egituratzen dugun tokiko erakundeen parte hartze hori, ordezkapen hori, eudelen bitartez gauzatzeko. Nik uste kezkagarria den kontu bat da. Nire aldetik behintzat, uste pandemian, faltan somatu genuela horrelako, eudelen ordezkaritza potenteago bat izatea. Eta hori, eremu horretan, eta esaten dudan bezala, udalek eta udalerriek duten garrantzia ikusita, nik uste indartu beharko genukeen eremu bat dela. Onaino legeen azterketa, baina legeak, arauak, tresnak besterik ez dira, ez? Eta tresna horiei norabide bat eman behar diegu. Nik uste, aritu garela, administrazioen entramadua, harremanak nola landu, politikak, araubideak, guzti honetaz, baina guzti honek nik uste jarri behar dela zerbitzuan gizartearen zerbitzura, ez? Eta azken batean, tokatzen zaiguna guzti honen bitartez, eta gustatu zait Estialde Iturriaga, ez daki geratu den, lehenago egin duen interbentzioa, ez dugula ahaztu behar, eta beti maigaineratu behar dugu antolaketa guzti hauek garatzen ditugunean, zertarako den eta norengan pentsatuz egiten den guzti hau, ez? Jarduera fisikoa ekartzen dituen onura guzti horiek gure gizartearen bazter guztietara eramateko, ez? Honetan garrantzitsua da, nire ustez, kirolari jendeak begiratzen dion bezala begiratzea. Kirolari jendeak begiratzen dion bezala begiratzea. Eta batzuk igual ja ezagutzen dezue, baina nahiko nuke ane nire lagunaren esperientzia ekarri aretora, ane industrialde batean lan egiten du, eta
Bidegorri zuten da txirrindaz lanera. Haneri 5 sola zaio bidegorri hori Aldundiak, Eusko Jaurlaritzak eta udala jarri dion. Nahi du bide seguru bat lanera iristeko. Astean bitan, Zumban izena emanda dauka, eta 5 sola zaio gazteri, kirolak, edo nork jarri dion aukera hori aktiboa izateko. Neguan, eurila egiten dunean, beharra somatzen du toki estaliak izateko, jarduera fisikoa egiteko, familian bere alabakin. Eta zerbitzuen prezioari begira ere, egoten da, ilea era egokian izteko. Aintzane, bere lagunarekin topo egiteko, tartea bilatzen du, baina daukan bizimoduarekin askotan zaila egiten zaio. Eta orain ari da pentsatzen bere aitari ataxia bat diagnostikatu diotela eta zaintza hori egiteko ze utzi behar duen eta bere bizitza aktibo horretan ze utzi behar duen. Jarraituko du Zumban, ez dakigu. Hau da errealitatea. Hau da benetan entrenamendu guzti hori eta administrazioaren arteko koordinazio eta lan guzti hauek jarri behar dugun fokoa. Eta konplexua da, eta aniztasuna dago. Ez dago formula bakar bat guzti hauei erantzuna emateko. Eta, nolabait, anerentzat zailtasun hauek aurkitzen baditugu, pentsa ezazue, Mohamed, Belinda, edo Alinarentzat ze suposa dezaken, ez? Konplexutasun eta aniztasun hau kalean dakaguna. Bulegoetan, teknikariok, teknografian erotzen gera batzutan, eta pentsegu tresna zehatz batzuekin eta dana konponduko dugula. Eta konplexutasun eta aniztasun horrek eskatzen du ere irtenbide malguak, oker aritzea askotan ikasteko eta bide bat eraikitzea, ez? Niretzako bide horretan politikak erabili behar ditugu. Nolabait, legeak eta arauak politikak dira. Baita sortzen ditugun gidak, gidaliburuak, tresnak, irizpideak eraikitzen ditugunean eta firme eta espreski gardentasunez sustatzen ditugunean, sortatzen ditugunean, hor ditugu politikak, ez? Baina politikak eraikitzeko badago era bat. Igual gure kulturan ez dago hain garatuta, baina badago beste kultura batzuetan, eta nik usteet merezi duela ere ahalegin bat egitea politika horiek garatzeko nolabait eraikitzen jutea, ez? Politika garatzean rol desberdinak ditugu. Ez ditut aipatzen lanpostuak, rolak. Rol batzuk dira researcher edo ikertzaileanak, beraien eginkizun nagusia da kalitatezko ezagutza sortzea. Badakagu gure kulturan oso ezaguna dan papera, eta da policy maker, inkluso itzulpen zaila daukana, baina politikak proposatu edo garatzen ditun rolak, eta badakagu baita ere practitioner edo ejekutatzailea. Nik usteet analisi labur bat egingo bagenu, laizter konturatu ginakela gure rol nagusia practitioner ejekutatzailea dela, eta politika garatzeko, proposatzeko eta ezagutza zientifiko edo esperientziaren ezagutza hori jasotzeko batarterik, baliabiderik eta arlo horretako aukera gutxi izaten dugula edo dedikatzen diogula, ez? Eta gero dago beste paper bat importantea eta kargu elektuak daude erabakiak hartzeko. Eta hori askotan gerta daiteke osatzea politika ezin hobea ikuspegi zientifiko batetik edo eskarmentutik edo hola, eta ez izatea momentua edo ez egokitzea une horretan, baina rol bakoitzak bere pisua dauka eta ulertu behar dugu eta entregatu beharko genuke, ez?
Eredu bat izan daiteke ibilbide honetan, goatzen naiz Gipuzkoan kirolean desgaitasunaren aurrean nola jokatzen genuen, ez? Eta ikusten genuen toki askotan gauza asko egiten ziela, baina momentu batean, udalerri batean ikusten genuen pertsona bat, eskaera bat egiten zula, eta eskaera horren erantzunez, nolabait erantzun bat ematen zela, baliabidea jartzen ziela eta erantzuna. Baina egoera berean egon zitezken bestelako pertsona guztiak ez zeuden horren barruan. Eta nolabait plano horretan garatu zen politika bat nolabait adierazteko ze eremutan kokatuko liratekeen baliabideak, ze eskubideak duten programa horietara hurbiltzen diren pertsona guztiak, noraino aukerak dauden, eta dana gardentasunez eta era irikian biztanleri talde horretan benetan jakiteko ze aukerak ditun eremu horretan. Politikak garatzeko adibidea iruditzen zait, eta ez dakit pasatzerik dakazuen. Bai, aipatu da behin da berriz, GAPA programa berez oinarri zientifikoa daukana, ikuspegi sistemiko batetik egindakoa, eta uste dut eskaintzen digula politika garatze ariketa horretan tresna oso potente bat hurrengo urteetan nik uste dut presentzia handia izango duna. Denbora. Aipatu ditugu egin beharreko koordinazio eta lankidetza lan guzti horiek, eta nire ustez ditugun erronkei aurre egiteko ausartak izan behar gera. Nik usteet ez dela bidea administrazioen arteko, irtenbideak bilatzeakoan administrazioen arteko bataz besteko aritmetikoa egitea. Planteatzen denean homogeneizazio bat edo bilatzea irtenbide honena kokatu behar da, irtenbide honena norentzat izan behar duen, kasu honetan, pentsatu populazioarentzat, biztanlearentzat zein den irtenbide honena eta danak horri begira kokatu. Eta askotan nik usteet ez ikutzeko, eta lasaitasunez jokatzeko eta ez ikutzeko delikatuak izan ditaizken gaiak, nolabait saiatzen garela konponbide tartekoak bilatzea eta ez benetan pentsatuta zein den populazioarentzat irtenbide honena. Eta bide horretan kokatu behar garela iruditzen zait. Ulertzen dut hemen areto honetan policymaker ugari dagoela, eta nik usteet lan profesional hori garatzeko beharra dakagu gure kulturan indartzeko ahalik eta ezagutza honena jaso eta eskaintzeko, bai ezagutza zientifikoan oinarrituta, ez bakarrik ezagutza zientifikoan, importante iruditzen zait ere ekartzea herritarren esperientzia, ejekutatzaileen esperientzia, egunerokoan daukaten jarduera fisikoarekin daukaten esperientzia horietan oinarritutako ezagutza gure ganatzea eta ezagutza zientifikoarekin batera erabiltzea. Eremu honetan eta legean ere aipamena egiten zaio datuen kudeaketara, orain asko entzuten dugu adimen artifiziala eta hemendik 2 urtetara kiroldegiak kudeatuko ditugula robotak, bermatzen dizuet hori ez dela gertatuko, gehien bat ez ditugulako datuak ongi egituratuta, ongi landuta, eta ez badakagu hori, ez dakagu bestelako pausurik. Orduan nik uste bide honetan oso garrantzitsua izango dela hurrengo urteetan ere datuen kudeaketa aurreratu dago. Besterik gabe, emandako enkarguaren arabera 3 atal horiek aurkeztea ausartu naiz, administrazioen arteko harremanen printzipioak, jarduera fisikoa eta kirolaren legean, elkarren arteko jarduketa eremu nagusiak islatzera,
eta elkarren arteko ekintza gidatzeko ekarpen horiek zeintzu iruditzen zaizkit izan behar direla. Mila esker emandako konfidantzangatik. Bueno, ontxe da zuen txanda. Hemen dakazue Iñaki. Galderak. Gutxienez, jun baino lehen danak galdera batein biozu, osea, que pentsa. Kaixo, Iñaki eta Iñaki. Ez da galdera o reflexio bat egiteatik. Hor agertu da erronka bat da kirol txartel bateratua. Eta bide hortan, administrazio ezberdin arteko erlazioa ni benetan zure lagunan horren moduan ez da dit ikusten dudan. Baude beste zerbitzu batzuk importantia dianak, herri batian, edo euskal hiri honetan, hezkuntza edo osasuna, osakidetza bitartez da moduan, eta zerbitzu horrek bateratua dira herri edo erkidego guztientzako. Kirola berriz, atomizatu egiten da, ez bakarrik udalerritan, baita ere probintzitan, foru organuen bidez eta politika eta estrategia ezberdinekin, orduan ez dakit gaudien utopia baten atzetik, edo zergatik daukagun hain garrantzitsua den zerbitzu hau horrela antolatuta. Ez dakit dan erreflexio bat, dan kritika bat, dan ez dakit. Ez dakit nola ikusten duzuet, egin behar dugun iraultza bat, izateko gutxieneko zerbitzu bat Euskadiko hiritar guztientzako, antzerako zerbitzu bat, osakidetzan edo hezkuntzan doko moduan, eta gero ziur, herri eta erkidego bakoitzean, bere autonomia, bere izateko modua pixkat ezberdina edo aplikatzeko modu ezberdin bat leku bakoitzean, baina ez genuken izan beharko politika bateratu bat suposatzen da badukagula, baina gero praktikan bakoitzak bere kontura eta bere bidea egiten dagoena. Alde batetik nik uste dut aniztasuna ona dela. Erantzuten badu, erantzun behar dionari, ez? Hau da, aipatzen genuen. Kultura desberdinak izan ditzakegu eskualde desberdinetan edo inkluso udalerri batzuetan, ez? Aipatzen badegu kirol kultura ze eremutan garatu den eta desberdintasunak ere ikusten ditugu. Eta nik uste alde batetik saiatu behar garela aniztasun hori kudeatzen eta aukera malguak ematen egokitzeko norberaren ezaugarrietara. Baina politikak aipatzen ditugunean nik uste hor eskatzen digula lan profesional bat, aipatu dugun bezala, eta hor ja ez da ze ideiak ditugun honen inguruan, edo zer bururatzen zaidan, eta nik uste gure kulturan eta beste alor batzuetako kulturan, hori ez duela horrela funtzionatzen. Osasun eremuan, esperientzia batzuk ditugu elkarrekin lanean, eta hor, edo ez bagera oinarritzen, datutan, evidentzietan, edo eskarmentuko ezagutzan, hor ez dakagu beraiekin lan egiterik. Eta nik uste guri falta zaigula baita ere, ulertzen dugu gurea oso garrantzitsua dela eta onura handia ekar dezakeena, baina nik uste atera behar garela baita ere gure eremutik eta pentsatu zeintzu diren beste alorrei jasangarritasuna, osasuna, eskaini aldizkiegun beraien helburuak lortzeko baliabideak eta aukerak. Eta hortan ere kokatu behar garela. Nik uste, ni nahiko baiezkor nago, askotan nire taldearekin ere egiten dugun ariketa, ez? Zenbat falta zaigun, ez? Baina azkeneko urteetan egindako ibilbidea ere hor dago. Eta ez dauka zerikusia hoain osasun mundura, osasun arlora hurbiltzen garenean, eta nik uste beste egoera batean gaudela, ikasi dugu beraiekin elkarlanean, eta badakagula, irikitzen zaizkigula ere, gizarte zerbitzutan nahiko genuke ere
horrelako ibilbide bat egin, baina nik uste bidean ere asko ikasten ari garela eta gehiago ikasi behar degula besteekin lanean. Geratzen bagera gurea onena dela eta zergatik ez dira etortzen guregana, nik uste eskaini behar ditugula elkarren arteko lanerako aukerak eta era malgu batean. Beste galderarik? A ber, ni olentzerua hurbiltzen nahi dela eta, bueno. Administrazioen arteko harreman hori hobetzeko zer eskatuko zeniokezu olentzeruari, eukiko bazen Nik egingo nuke, ez dakit, adostu gure artean, ezertzen garenean gure artean koordinatzeko jendearen ongizatea eta bizikalitatea lehenetsiko dugula. Ze helburua ez da gure artean ondo koordinatzea. Helburua da koordinatzea ondo bizikalitatea, hiritarren bizikalitatea hobetzeko. Eta horrek nik uste guztia aldatzen dula. Beste jokabide bada. Egiten edozein ariketa horrelakoa egiten dugunean, pentsatu norentzat den eta zein den bide honena gure koordinazioan daukagun helburua lortzeko. Gure antolaketa koordinazio guzti horiek fikzioak dira. Gu sortzen ditugun egitura fiktizioak eta benetan errealitatea Anerengan, Alina, Belinda eta Mohameden bizitza eguneroko bizitzan dago. Eta hori ekarri behar dugu gure eguneroko lanera. Hori izango zen olentzeruari eskatuko niokena. Ederto, ez dakit beste galderarik edo? Txalo eder bat, inakintzako. Eta jardunaldia amaitzeko ingurua daukagu ontxe.